Kaixo, ongi etorriak zero moduloan ikusiko dugun azkeneko atalera. Azkeneko atal honetan egungo arazoen identifikazioaz hitz egingo dugu. Horretarako, hasiera batetan proposatzen dizuegun ideia garapenarekin zerikusia du. Hau da, garapena ikuspuntu klasiko batetatik ulertuta beti datu ekonomiko finantzarioetan oinarritu ohi da. Eta horregatik, neurtu egiten diran aldagaiak dira, hor dituzuen hiru hoiek. Barne produktu gordina, ekoizpena edo produkzioa eta kontsumoa. Honela, hiru aldagai hauek azkuntza fase batean badaude, ulertu egiten da, herrialde bat garapen bidean dagoela, eta aldiz, hauetan murrizketak ematen direnean, ba, ez da, garapena ematen edo, bueno, orain gauden moduan, ba, krisian egongo ginateke. Arazo honi, edo ikuspuntu honi, alternatiba edo paradigma edo irakurketa berri bat emateko, bi ideia proposatzen dizkizuegu bideo honetan. Lehenengoa izan zen, Club de Romaren sorrera. Club de Roma, ordu zuen bezala, irabazi asmori gabeko entitate bada, eta 1968an bildu egiten dira lehenengo aldiz, Erroman, pertsona talde bat. Pertsona hauek zeukaten kezka zan ordura arte indarrean zegoen modelo ekonomikoak nolako eraginak zituen ingurugiroan. Pertsona talde hau osatuta zegoen politikoz, irakaslez, entitate, irabazi asmori gabeko entitateetatik zetozten pertsonak eta abar. Eta Erroman bildu egiten diralako lehenengo aldiz, hartu egiten dute izen hori, Club de Roma. Club de Romak kezka horiek buruan zituztela, miteko ikerlari batzuei ikerketa lan bat eskatzen diete. Ba, aztertu zezaten, nolako eraginak zituen ekonomi sistemak ingurugiroan edo natura. Eta honela, 1972 urtean, argitaratu egiten da lehenengo txostena. Deitu egintzala, garapenaren limiteak edo ezaguna dan moduan, Meadows txostena. Hor daukazute esteka ikusteko edo jakin nahi baduzue gehiago Club de Romari buruz. Lehenengo aldiz, badakigu nolako eragina dakan ekonomi modeloak edo ekonomi sistemak ingurugiroan eta liburu honek aldaketa oso importante bat sortzen du ekonomi arloan. Aipatu nahi dugun bigarren gauza da Nazio Batuen garapenerako programak bultzatu egiten duen beste txosten bat. Sortu egiten dute hauek 1984an Nazio Batuen ingurumenerako eta garapenerako munduko komisioa. Eta komisio hau sortzen da ba mundu mailan zeuden ingurumen arazoak aztertzeko. Komisio honen hausnarketaren ondorioak bildu egiten dira beste txosten batean argitaratzen dena 1987a. Gure etorkizuna eta ezaguna da ere bai Brundtland txostena bezala. Txostena oso importantea da, ze lehenengo aldiz garapen jasangarriaz hitz egiten digute. Hor daukazute definizioa, garapen jasangarria da, egungo beharrak asetzen dituen modelo edo egitura ekonomikoak, zeinek etorkizuneko belaunaldiek, haien beharrak asetzeko gai diran. Garapen jasangarriaren ideian, hiru ardatz bildu egiten dira, hor grafiko horretan daukazuten bezala. Ardatz ekonomikoa, gizartearekin zerikusia duen ardatza eta ingurumenarekin zerikusia duen ardatza. Honela, abian jartzen dira ondorengo bi ideia nagusi hauek. Erakunde guztiak direla gizartearen parte eta horregatik indarrean dauden legeak betetzeaz gain, gizartearekin dakaten erantzunkizuna oso aldagai importantea dela. Lehenengo zero modulo honen bukaera emateko, hausnarketa galdera bat proposatzen dizuegu aktibitatea bezala. Hau da, ikusi dituzuen bideoak ikusi ondoren, zer iruditzen zaizue egin behar dela globalizazioarekin, globalizazio prozesuarekin galarazi edo eraldatu. Hau da, zer egin daiteke edo zer egin behar da,
globalizazioaren kalteak murriztu eta gizarteari egin beharreko ekarpenak emendatzeko. Erantzunak foroan. Eskerrik asko.